Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 12 minutu pasa diren honetan, hotzean ataleko bigarren bideoa grabatuko dugu. Gaurko kasuan, Lauterdiko promozio txapelketaren inguruan hitz egingo dugu. Hauek bigarren jardunaldia jokatu dute aste honetan zehar eta jardunaldia Sorian hasi zen. Eskirozek 22-5 xeatu zuen Andoni Gaskue eta honen bestez aukerekin jarraituko du Josu Eskirozek azken jardunaldira arte bederen. Norgehiagoka horretan Eskiroz erabat gainetik pasa zitzaion eta erakutsi zuen alde batetik Lauterdiko distantzian joko klasiko horretan moldatu daiteken eta bikain moldatu daiteken pilotaria dela, eta Gaskuek aldiz erakutsi zuen Lauterdikoa ez dela bere espezialitatea. Gero, multzo berean, Bilbon jokatu zuten Alberdik eta Espositok 22-16 irabazi zion Alberdiri. Egia esan biek ala biek ez zuten norgehiagoka bat ere ona jokatu, batez ere Odei Esposito nahiko zurbi ikusi genuen norgehiagoka hasieran, eta Alberdi ere batez ere norgehiagoka hasieran ere esango dugu nahiko galduta bezala, ez pilota asko erabaki txarrak hartzen, eta azkenerako garaipena Espositorentzat, eta Espositok irabazi izanak oraindik ere lau pilotariei ematen dizkie aukerak sailkatzeko edo ez sailkatzeko. Noski, Andoni Gaskuek oso zail dauka, izan ere 54 tantu jaso ditu eta 14 besterik ez ditu egin, beraz horiek kentzen baditugu 30 tantoan geratuko litzake -30 batean, beraz iaia ezinezko dauka Andoni Gaskuek azken jardunaldian Unai Alberdiri irabazita ere, eta norgehiagoka hori nekez irabazten badu nekez irabaziko du. Gero, Josu Eskiroz daukagu, oraindik ere bere aukeratxoekin, Espositoren aurka ez du norgehiagoka erraza izango, baina hortxe dago, eta Unai Alberdik irabaztearekin behintzat nahikoa izan dezake, baldin eta Eskirozek ez baldin badu ez ustekorik ematen, baina tanteoa Alberdik Eskirozi irabazita dio. Beraz, dena airean, lehen multzo honetan Gaskue utziko du aparte, Gaskue iaia ezinezkoa duelako sailkatzea, baina Alberdik eta Espositok jada euren etxeko lanak gehiena eginda edukiko luketela, batetik Alberdik esan bezala Eskirozi tanteoa irabazia diolako eta Espositok 2-2 irabazi dituelako. Seguru aski bi horiek sailkatuko dira, Alberdi eta Esposito, esan genuen bezala, baina nor daki, oraindik ere 3. jardunaldia geldituko litzake. Eta B multzoan, kasu honetan Agoitzen hasi zen jardunaldia, amezketan hasi zuten jardunaldia, eta biek amezketan jokatu zuten, lehen jardunaldiarekin hastu naiz, eta bertan lehenengo partidan Zubizar eta 3. erakustaldia eman zuen Egigurenen aurka. Esan oso bolada honean harrapatu du txapelketa honek Iraiz Zubizar, eta Lauterdian profesionaletan debutatu zuenetik jada erakutsi zuen doai ikeragarriak dituen pilotaria dela Lauterdian jokatzeko. Joko motzorretan nekez irabaziko dio inork Iraiz Zubizarretari, eta Egigurenen aurka favorito nagusiaren aurka, guk bideoa egin genuenean favorito nagusiaren aurka 22-7 irabazi zuen. Beraz, errespetu handia sartzen duen pilotaria, zalantzari gabe Iraiz Zubizarreta. Hemen, Egigurenek lehen partidan irabazi egin zion Matari, orain 3. faltan ikusiko dugu, hemen ere gehiena airean baitago. Eta sekulako deskalabrua egin zuena Jon Alberdi izan zen. Izan ere, Jon Alberdik 22-20 galdu zuen Mataren aurka, 19-8 irabazten joan ostean. Benetan
zuen norgehiagoka istea lortu eta matak aurrera eginaz, egia da pilota abiadura asko handiagoarekin mugitu zuela une garrantzitsuenean, behar bada hasieran lotu xamar ikusi genuen mata, baina azkenerako esnatu zen, botilleroak hartu zuen eta esan zion, etenaldi hau eskatu diat, hiri jakinarazteko partida hau irabazi dezakekela. Eta begira, alaxe izan zen, zeinen garrantzitsua izaten den batzuetan botilleroen lana pilotan ere. Eta hemen ere, Zubizarretaren garaipenaren ondorioz eta matak irabazi izanaren ondorioz, Albert dira punturi gabe, Eiguren eta mata banarekin eta Zubizarreta geldituko litzake birekin, Eigurenek irabaztearekin ia nahikoa luke, baldin eta Zubizarretak irabaziko balu eta matak irabaziko balu ere, tanteoa nahiko alde dauka, egia esan, baina kontuz ibili beharra dauka, Azpeitiarrak, oso kontuz ibili beharra dauka, Eiguren Azpeitiarrak, hemen bi Azpeitiar daude Eigurenek, esaten dugu, sailkatzeko. Hauxe beraz, aztertu behar genuen guztia, dena airean, esan bezala bi multzotan, batzuek aukera gehiago, beste batzuek gutxiago, ea ze gertatzen den, 3. jardunaldian. Bitartean ongi izan, agur.